nolatan hasi zinen zu zestak egiten? Ni hasi nintzen, orain dela 42 urte, eta nire amaren dinguzinan baten senarra hemen lan egiten zuen. Eta ziren biek izketan, eta hemen hasi nintzen. Garai haietan, tailerronetan zenbat zineten lanean? Hemen ginen lau ginen. Hori zigandan nahiak, pelotari hori ziren, hemen jolatzen zuten, eta Martxelo Izalde, eta, bueno, zigandan nahiak izan duzien nire maixua. Unara, azalduntzenean, hemengo Pello eta Joakinek eta Martxelok 8 urte zeramaten hemen. Eta nire pensatu nuen, 8 urte lan tokei berien. Eta, ja, 40 pasadie eta hemen jarraitzen dut. Gustatzen zaizu? Asko. Galarreta frontoian gaude, eta hementxe dago zuen tailerra. Hori da. Mugimendu asko zegoen hemen garai batean? Bai. Hemen dibizinen, igual 125. Tailer honetatik edo frontoitik? Frontoitik. Eta oain, egun? Oain hemen dibizea, bizpiru, lau... Juanpe, 64 urte dituzu? Bai. Zure bizitza osoan zestak egiten? Hori da. Eta iritsi zaiz jubilatzeko garaia. Jubilatzeko garaia iritsi da? Bai, datorren irian jubilatuko naiz. Badautkat jarraitzaile bat, ikasle bat, ari da ikasten, poliki. Eta erreleboa, zeinek hartu behar du? Daniel Duizena, bera dator Donostiatik, han badago akademia bat, Zurjola Akademia, eta han ikasi zuen pixkat hori eurra eta lantzen, eta handi dator, eta, bueno. Asko gustatzen zait eskuekin lan egitea. Eta, bueno, lan hau oso polita da, niretzat. Zestak egiten zaudela, sentitzen duzu tradizioaren erantzunkizun hori... Bueno, tradizioa... Euskadiko tradizioa asko gustatzen zait, berez lanak... Ez dakit, ofizioak asko gustatzen zait, eta, bueno... Me siento unido de alguna manera u otra a la cultura vasca. O sea, llevo desde chiqui aquí, empecinado en aprender euskera, aunque ya ves que tengo que chapurrear al castellano porque todavía falta. Pero bueno, ahí vamos. Gurasoak kubatarrak dira? Bai. Eta gurasoek galdetzen dizutenean zelan egiten duzun? Kuriosidadea daukate... Bai. Nola azaltzen diezu? Mira, ma, ya se ha puesto alguna cesta en plan de que, a ver cómo va eso. Yo estudié Administración y Finanzas y me siento mucho más desarrollado haciendo una cesta que haciendo la declaración de la renta de cualquier empresa. Zestak zuretzako objektu bat baino gehiago dira? Bai, noski. Denbora osoa zazkiakin. Egunero egongo nabil zesta batekin nire etxera. Pixka bat konpontzeko edo pixka bat egiteko, eta bueno, vamos cogiendo nivel, creo. Berak egindako zesta bat eta zurea, ezberdinduko zenuke? Bai. Oain bai. Oandik bai. Baina, uste dut ja, datorren hiletik aurrera, ja, berdina egin dula. Hor dago erronka, orduan. Bai. Hori jarri dio, behintzat.